Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2011ko urtearen uztailean agertu zen ariketa bat. Ematen digute irudi bat, esaten digute bi karga elektriko positibo Q baliokoak, hau, bigorri hauek, kokatzen direla, A eta B puntuetan. Esaten digute A atalak, C puntuan jarri behar dugun karga negatiboa D puntuko eremu elektrikoa 0 izateko. Hau da, karga honek sortuko du D puntuan eremu elektriko bat. Karga honek beste eremu elektriko bat. Bale? Ze karga jarri behar dugun hemen, honek sortzen duen eremu elektrikoa gehi beste biak guztira nuloa izateko. Hasiko gara A eremuaren eremu elektrikoa ikusten, B eremuarena ikusten, gehituko ditugu eta ikusiko dugu zenbatekoa izan behar den C justo horiek biak anulatzeko. Ariketa analitikoki egingo dugu hau da zenbakiekin, baina irudi bat izateko A puntutik eremu elektrikoa, badakigu nola hau karga positiboa den, jarriko dut badazpa ere, ez liatzeko, gorriak ni normalean positiboa bezala hartzen ditut, eta urdinak negatibo bezala. Orduan, eremu elektrikoa kanporanzkoa izango da, horrelako itxura izango du, beren kasuan baita ere, eta zeren kasuan nola negatiboa den, kanporanzkoa izan barrean barruranzkoa izango da, beraz, eremu. Eta bi gezi, hiru gezi hauen arteko batura 0 emon behar du. Baina hori egingo dugu esan bezala analitikoki. Esan bezala, eremu elektrikoa puntuan, da bere modula bider vektor unitarioa, lehenik eta behin vektorea, minus AA, emetik hasita puntu honetara, eskerrera egin behar dugu, eta gora. Zenbat egiten dugu eskerrera? A. Zenbat egiten dugu gora? A. Bale? Ateratzen dugu modula Pitagorasen teoremarekin, hau izango da bere modula. Beraz, vektorearen modula kalkulatu, eremu elektrikoaren modula kalkulatzeko, bere adierazpenetik lortzen dugu izango direla, beratzi bider, 10 ber 3 Newton zati Coulomb, ateratzen dugu vektor unitarioa, beti bezala, lortzen dugu hau, eta eremu elektrikoa lortzeko egiten dugu modulua, eremuaren modula, bider vektor unitarioa, eta horrelako zerbait ematen digu, astu hemen jartzea Newton zati Coulomb. Beraz, lortu dugu eremuaren balioa A kargak sortua, hau lortu dugu. Orain ingo dugu berdina berekin, baina fijatzen bazarete, beren kasuan, nola haren oso simetrikoa den, lehenengo gauza. Nola distantzia berdina den, eremu elektrikoaren modula berdin-berdin izango da. Hau lortuko dugu berdin-berdina, beraz ez dugu berriz ere egingo. Eta bestetik, hau izan beharrean minus AA izango da plus AA. Aldatuko den gauza bakarra da, negatibo hau ez dela gertuko, beraz hemen ez da gertuko negatibo, eta azkenean ikusiko duzue, lortuko duguna izango dela honen oso antzekoa, baina negatibo hau aldatuta. Esan bezala, apenas ez da zer aldatu, hau oso berdina, barkatu hemen akatzat izan dut, hau positiboa da, vale? Eta hemen ondoriz baitere positiboa, baina ez da ezer aldatzen. Vale? RB izan beharrean minus AA orain izango da AA, bai? Eskuinera egiten duelako eta eskerrera, vektoreak, eta lortzen dugun eremuaren modula berdina da, hemen ja negatiboak ez dira gertzen, beraz, eremu elektrikoaren adierazpena, hau da, oso antzekoa, bai? Simetria handiko kasua daukagulako. Vale? Orain zeingo dugu, bi eremu hauek batuko ditugu, lehen lortu duguna eta hau batuko ditugu. Eta ikusiko dugu nolako izan barko den honen eremua, bai, guztiz anulatzeko. Esan bezala batzen bat ditugu, A kargak sortutako eremu elektrikoa eta B kargak sortutako eremu elektrikoak eta aurreko ataletan lortu ditugunak, ikusten dugunez, egin behar dugu hau gehi hau lortzeko, nola bat negatiboa den eta bestea positiboa eta zenbakia berdina den, anulatzen dira. Aldiz hauek biak positiboak direnez, bi aldez agertzen zaigu. Eta lortu dugu eremu elektrikoa bi hauek sortzen dutela. Eta orduan, gogoratzen dugu, gure eremu elektriko totala nahi dugula izatea 0,0. Eta eremu elektriko totala izango da, oraintxe bertan kalkulatu dugun bi eremuen arteko batura, gehi C kargak sortutakoa. Beraz, hemen daukaguna gehi eremu elektrikoa C puntuan, 0,0 emon du. Modu vektorialean adierazita, EAB izango da hau, EC izango du bere eiza osagaia eta bere I osagaia, eta bi hauen arteko batura 0,0 emon du. Orduan, hemengoa gehi hau 0 izateko, 0 izango da, hau gehi hau 0 izateko, izan behar da justo honen negatiboa. Vale? Badakigu nolako izan behar den gure EC eremua. Vale. Orduan, egingo duguna da, kalkulatzea EC eremua karga jakin gabe, gero berdintzen dugu honekin, eta ja maitza izango dugu. Pausuz pausu egin dugu berdin-berdina, vale? RC vektorea zetik puntu honetara da 0 bia, modula izango bia, EC ez dakigu zein den QC karga, baina gainontzekoak bai, beraz, usten du guztia hau aldatu gabe,
RC vektor unitarioa 0 bat izango da, azkenean ardatzean gora egiten duenez, egiten dugu vektor unitarioa bider modulua, eta lortzen dugu horrelako zerbait. Beraz, alde batetik, badakigu EC hau eman behar digula, eta bestetik badakigu baitare hau eman behar digula. Egingo duguna da, hau honekin berdin du, eta lortuko ze. Esan bezala, hau honen berdina bada, azkenean 0 berdin 0, hau izan behar da honen berdina, eta hori da hemen adirazita daukaguna. QC lortu nahi dugunez, hau zatitzen dira manten dugu, minus 18 zate 25 minus 8 ematen du, errobi usten dugu behan, 10 ber bederatzi, 10 ber hiru, ematen dugu 10 ber minus 6, gogoratu 10 ber minus 6 kulom izango dela mikrakulom, beraz gure karga izango da minus 8 zati errobi mikrakulom. Bueno, behataren esaten digute kalkulatzeko hiru kargak sortutako potentzial elektrostatikoa D puntuan, 0,0 puntuan, beraz dauzkagu karga bat, bi eta hiru karga honen karga ja lortu dugu. Beraz, kargak eta distantzia jakinda lortu dezakegu bakoitzak sortzen duen potentzial elektrostatikoa 0,0 puntuan eta ondoren hirurak batuko ditugu potentzial elektrostatiko totala izateko. Beraz, jakiteko zein den potentzial elektrostatikoa jatorrian egiten dugu haren kalkulua, bai, atik honetara distantzia da bat, betik ona distantzia da bat, eta zetik ona distantzia da bat. Jartzen ditugu bakoitzaren kargak, jartzen dugu bakoitzaren potentziala, eta gero batzen ditugu. Eta maitza, izango da jatorrian minus 1,49 bider 10 ber 4 volteko potentzia elektrikoa daukagula. Bestetik, kalkulatu behar dugu baitare, D puntuan zein den potentziala. Beraz, izango da, prozedura berdina, aldatuko den gauza bakarra izango dira, hemen agertzen diren distantziak. Esan bezala, gauza guztiak berdin jarraitzen dute, distantziak izan ezik, eta honetan atik derako distantzia da errobi, betik ona errobi, eta zetik ona bi. Errobi eta bi. Lortzen ditugun gauzak hauek dira, idazten ditugu eta konturatzen gara, hemen daukagula 18, hemen 18 eta hemen minus 36. Hauek biak batzerakoan, honen berdina da, beraz, batuk eta 0 emango digu, eta D puntuan izango dugun potentziala 0 izango da. Azkenengo atalak esaten digu zenbat balio du Q karga positibo bat D puntutik O puntura eramateko. D puntutik O puntura eramateko. Bueno, lanaren adierazpena lortzeko, gu badakigu, erabilizakegu dela minus potentzial diferentzia bider mugitu nahi dugun karga. Gu esaten digute mugitu nahi dugun karga, kasu honetan Q bere izango dela positiboa, vale? Beraz karga positibo bat mugitu nahi dugu D-tik ora. Delta V izango da bi puntuaren arteko potentzial diferentzia, baina nola aurreko atalean kalkulatu dugun bakoitzan daukagun potentziala, oso horaz kalkulatuko dugu eta kalkulu simple bat izango da. Beraz, behin datuak sartzerakoan, aurreko atalean kalkulatutakoak, eta kasu honetan ematen duguten karga, hau izango da egin behar den lana karga hori D puntutik O jatorrira eramateko, 1,49 bider 10 ber minus 5, gogoratu lana energiak bezala juletan adierazten dela.